Pasaia proa, Ibaika proa. Estas embarcaciones segundos. Hogei segundo igaro eta baliagarria dugu estrofa da eta emakumezko absolutuak ari dira arraunean. Lehen kaletik Pasai Donibane, bigarren kaletik Orio, hirugarren kaletik Ibaika eta laugarren kaletik Deusto. Lehenengo luzea eginez beraz. Hona hemen lehen ziabogako denborak. Lehena Pasai Donibane, lehen kaletik. 3 minutu 42 segundu, 3:42. Bigarren Ibaika, hirugarren kaletik. 3 minutu 47 segundu, 3:47, 5 segundutara beraz.
Hirugarren Orio, bigarren kaletik, 3 minutu 51 segundu, 3.51. Pasaitarren gandik, 9 segundutara. Eta laugarren Deustu, laugarren kaletik, 4:12. Ikusten dut zuen bizitzaren gogortasuna, hotzatan neguaren usainak nere arnaza izozten dute. Nere leiotik ikusten dut zuen bizitzaren gogortasuna, hotzatan neguaren usainak nere arnaza izozten dute. Ikusten dut zuen bizitzaren gogortasuna, hotzatan neguaren usainak nere arnaza izozten dute. Nere leiotik ikusten dut zuen bizitzaren gogortasuna, hotzatan neguaren usainak nere arnaza izozten dute. Badatoz, bigarren ziabogara, lehen kaletik Pasai Donibane, gaunena eman duena lehen ziabogan, Ibaika, hirugarren denbora onena lortu duena lehen ziabogan. Sambil kurbi. Bigarren ziabogan, denbora honena, Pasai Donibaneko emakumea, 7:34. Bigarren Robotado, 7:45. Hirugarren Orio, Zazpi berrogeta zazpi, 7:47. Ibaikatik 2 segunda. Eta Deusto Barra, guantxe, sartzera. Bigarren ziaboga, 8 minutu, 39 segundu, 39.
Ziabogako denborak. Pasai Donibane, lehen kaletik. Amaika, hogeta mazazpi, 11:37. Denbora honena. Bigarren Ibaika, hirugarren kaletik. Amaika, berrogeta amaika, 11:51. Hirugarren Orio, bigarren kaletik. Amabi, 0-3, 12:03. Deustuko hartu du hirugarren Ziaboga, amairu minutu emeretzi segundutan, 13:19. Aipatu, emakumezko absolutoen Euskadiko traineria txapelketa jokatzen ari dela. Amaitu bezain pronto bandera entregatuko zute itxasoan. Laugarren luzeko erdilanak burututa, Pasai Donibane dator, lehen kaletik, oantxe ja sartzera, eta Euskadiko trainerien txapelketako emakumezko absolutuen txapelduna, Pasai Donibane izango da, salbando da Pasaitarrentza oantxe sartzera. Horra hor, sartu dira dagoeneko. Nerea Perezen zuzendaritzapean. Hirugarren kaleti dator Ibaika. Txapeldun orde, Ibaikakoak hortxe datoz. Oantxe sartzera. Venga, txalo handi bat zagoentzat ere, horra hor, sartu dira. Eta badatoz oriotarrak ere bigarren kaleti. Venga, eska, venga! Horia eta morea eta horia eta oriotarrak ere sartzera. Txalote bat oriotarrentzat. Sartu dira hauek ere. Eta Deustua etorreko da. Bandera entregatuko da segidan, baina bandera hemen, Mollaberri entzun, Mollaberri eta Zamborran artean, etorri mesedez, bai? Joder. ¡Vamos, Deusto! ¡Ánimo! Bandera beraz, hemen Zamborra eta Mollaberri artean, etorri mesedez. Respeto batu era horiek, joder. Badatoz Deusto ere. Venga, horror, alegina, ainaz. Oantxe sartzera. Sartu dira Deustorak ere. Pero ahora que no. Ea ba, urregatu poliki. Argazki bitza dotorea da, Telebistako bestakit hartuko duten komeni hartzea, eta bost bat aldiz ematia. Venga, altza, Nerea Perez, horra, emakumezko absolutuen mailan, Euskadiko trainerien txapelketan txapeldun, Pasai Donibane. Hirugarren hori, eta bizortzi berrokadira, eta emesortzi minutu berrokadira uneneko. Eta Deusto, laugarren